Kaixo, zenbakikuntza eta eragiketak lantzeko matematika kutxa prestatu dut. Horretarako behar izan dudan materiala izan da zapata kutxa bat, gero ikusten duzuen bezala komuneko paperan bitutu, arraultza kaxak ere erabili ditut, bat txikia eta bestea handien dozenakoen tapa. Erabili dut baita ere belkorroa eta plastilina, lau koloretakoak, urdina, gorria, horia eta berdea. Kolore desberdinetako papera erabili dut ximurra kutxa apaintzeko. Eta plastilinan kolore berdineko kartulinak erabili ditut. Ikusten dezuen bezala lehenik eta behin egin duguna izan da kutxa apaindu kolore desberdinez, gero kolarekin itxatzi ditut tutuak, tutuen azpikaldean jarri dut arraultza kaxen zati handia, eta horren ondoan txikia, eta bereiztu ditut plastilinarekin egin ditut bolatxoak, eta bereiztu ditut koloreen arabera. Bai? Koloreen bereizketarekin adierazi nahi nuen, begira, urdinak izango dira batekoak, gorriak izango dira 10ekoak, horiak 100ekoak, eta berdeak 1000koak. Eta bereizketa honekin egin ditut txarteltxoak, bai? Zenbakien txarteltxoak, 0tik 9ra. Urdinez, egin ditut baita ere gorriz, horiz eta berdez, bai? Baita ere egin ditut horrelako ariketak, ez? Horrelako txartelak, orduan helburua da, aurre gauetako bat hartzea eta adibidez, lehenengo hau, bai? 4 gehi bat. Orduan, aukeratzen dute, batekoak izanik, jartzen dute gure batuketa kaxan 4 gehi bat. Bai? Orduan, batekoak urdinak direnez, hartzen dituzte bolatxoak, eta egiten dute ariketa. 1, 2, 3, 4, eta 1. Orduan, gero zenbatzen dituzte, zenbat dauden, eta 5 daudenez, jarriko dute, batuketa kutxaren emaitzan, 5. Bai? Adinaren arabera, ikasiko dute, 10 urdinek osatuko dutela 10eko bat, gorri bat, orduan aldatzen joango dira erabiltzen kartulina kolore desberdinak eragiketaren arabera. Hauxe da nire batuketa kaxa. Aio!